Politikaria eta beraz naiz analisi luze eta sakonetan sartuko, besteri barik ikusten dudana labur-labur esango dut. Eta bueno, zer dan ikusten dudana, bai Euskal Herrian, bai Katalunian, bai Eskozian, gure inguruan, hainbat nazio ari gara azken hilabete hauetan pausu garrantzitsuak ematen gure ibilbidean, eta testu inguru batek batzen gaitu, eta testu inguru hori Europa da. Bakoitzak argi dago bere bidea tokian-tokian egin beharko dugula, baina bildu ere nonbaiten egin beharko dugu. Eredu handiagoen aurka joatekotan elkarrekin joan beharko gara, eta horrexegatik uste dut maiatzaren 25ean bozkatu egin behar dugula. Bai alde batetik gure erabakitze eskubidea eraman behar dugulako Europara, eta baita ere beste nazio batzuekin batera, agortuta dagoen Europar munstroaren eredu horri buelta eman behar digulako. Guzti honengatik, maiatzaren 25ean sobre hartu eta bozka dezagun Euskal Herria Bildu. Aurrera!